baina ez dira erdaldunak hor aurreko denak. Ezkeba Uruguaiarrak ditugu gehienak, baina orduan non daude ulermen problemak. Euskaldunak bebadira lehen filan daudenak. hemen daramatzate horren beste urte, Eta alere euskeraz ondo egin digute. Herritik alde egin zuten etorkizun truke. gure partez nahikoa meritu badute. Ala jarraitu dute leku urrunean. Beti bezala herrian aldeko lanean. Ta gaur zerbait oroitu, goatu planean. Herri zati txikitxo bat dute barrenean. Beste batzuk ikasten ibili dira. Eta Euskal Herritik onuztaino gira. Ez da joan behar ez horren urrutira. Ez bakarrik joan behar da Zitarrosa erdira. Gaur Zitarrosa bete duzuen nahikoa. Egia esan hause da niretzat mitoa. Lehen ikusi dugunez mito erotikoa. Jende maitagarria da Uruguaikoa. Aizegoari esker ezer ez da txarto. Haizegoaren indarra aipatu beharko. Iparraizea hendik nahiko badalako. Musu handi bat denei